Borrokatu, matxinatu eta irauli Euskal Herria lelopean maiatzaren baterako mobilizazioak aurkeztu ditu labek. La Gobernuak krisi egoeran dauden honetan langile borroka indartu behar dela adierazi du Ainhoa Etxaidek. Hau da, politikariak aldaketak egitera bultzatu behar direla. Honela lau erreferentziatan oinarrituz aterako da LAB sindikatuak alera datorren asteazkenean. Lena greba orokorra eta geheba horoko horrak, aldaketa politiko eta sozialak gultzatzeko prozesuan urratx berriak ekarri behar dituela. Bigarrena, herritarren nahietara egokitutako eredu sozial eta politiko berri bat aldarrikatzea. Eredu berria guk finkatzeragoaz, goaz, eta horregatik eragile sozial eta sindikalen artean, akordio sozial zabal bat egitea erabaki dugu. Irugarrena, politikak aldatzea. Hildo honetan, EAJ-ari luzatu diote deia. PNV korein dauka aukera, aurrekontuak atzera bota ditu. Aurrekontu berriak elaboratu behar baditu, izan dadila, Euskal Herriak behar dituen aurrekontuak egiteko ariketa bat. Eta azkenik laugarrena negoziazio kolektiboaren alde egitea. Uztaiaren zazpia hor dagoelako eta ustaiaren zazpia ekidin egin behar delako eta ekidin daitekelako. Inflexio puntua izatea nahi dute maiatzaren bata eta hori guzti hori aldarrikatzeko eskualdeka antolatu ditu labek deialdiak. Guztira hogeita lagu. Izan ere eskualdeak dira gune sozioekonomiko naturalak.